Kaixo guztioi. Aurkezpen honetan, ingenieritza kimikoa edo prozesuen ingenieritza espezialitateari buruz hitz egingo dizuet. Zehatz-mehatz, zertan datzan, zer erronka eta aukera eskaintzen dituen eta etorkizunean lanmunduan zer aukera emango dizkizuen jakin nahi dezazuen nahi dugu. Lehendabizi, sarrera moduan, prozesuen ingenieritza zer den azalduko dugu. Gaur egun, industriaren testuinguruaz eta etorkizun hurbileko erronkei buruz hitz eginez. Beti ere, ingenieritza kimikoaren ikuspegitik. Ondoren, espezialitateko irakasgaiak eta master amaierako lanaren aukerak azalduko ditugu, eta amaitzeko lan irtei buruz hitz egingo dugu. Ingenieritza kimikoa edo prozesuen ingenieritza, eraldaketa fisikoak, kimikoak edo energetikoak jasaten dituzten prozesu industrialen diseinuaz, simulazioaz, eraikuntzaz, eskala aldaketez, operazioaz eta kontrolaz arduratzen da. Euskal Autonomia Erkidegoan 325 industria instalazio baino gehiago daude, disiplina honi lotuta. Industria kimikoa, sidero-metalurgikoa, birziklepanearekin loturiko plantak, hondakinen tratamenduekin loturikoak, edota paper fabrikazioa eta energia ekoizpenarekin erlazionaturikoak. Gainera, Euskal Industria sektoreko lanpostuen 71%, prozesuen ingenieritzak funtsezko zeregina duen industriekin lotuta daude. Duela urte batzuetatik ona, baliabideak pixkanaka agortzen ari direla ohartu gara. Ez soilik petrolioa bezalako erregai fosilak, baita lurretik erauzitako lehengaiak ere. Gainera, honi, klima aldaketaren ageriko ondorioak gehitu behar zaizkio. Faktore horiek erronka garrantzitsuak dakarzkigute industrian deskarbonizaziorako energia trantsizioa eta net zero emissions delakoaren bidea eskatzen dutenak. Bide horretan, prozesuen ingenieritzak funtsezko zeregina du, iturri berriztagarrien ezarpenean, energia bektore berrien garapenean, adibidez hidrogenoa, eta ekonomia zirkularrean. Egoera berri honek egungo prozesu industrialak eraldatzea eskatzen du. Siderurgia eta zementua bezalako funtsezko sektoreetan adibidez. Petrolioaren alternatibak garatzen ari dira, hala nola, karbono dioxidoa eta hidrogenotik lorturiko erregai sintetikoak edo biomasatik eratorritako bioerregaiak. Biofindegien kontzeptuaren barruan. Zeinetan, polimeroak edo ehunak ekoizteko beharrezko konposatu kimikoak ere ekoizten diren. Hidrogenoa funtsezkoa izango da trantsizio energetikoan, baina haren ekoizpenak, biltegiratzeak eta garraioak erronka tekniko eta ekonomikoak ditu oraindik. Bestalde, funtsezkoa izango da hondakinen valorizazioa eta material birziklatuen erabilera lehengai berri moduan sustatzea, ekonomia zirkularra bultzatuz, diseinutik hasi eta produktuak berrerabiltzeraino. Espezialitate honen helburua da prozesu kimiko baten unitate esanguratsuenak diseinatu alizatea, hala nola erreaktoreak eta bereizketa unitateak lor daitezkeen nahasten propitateak kontuan izan da. Gainera, unitate horiek barne hartzen dituzten prozesuak eta dagozkion kontrol loturak diseinatzen ikasiko zenukete. Eta azkenik, industria instalazioak bere osotasunean ikastea, integrazio energetikoari, ingurumen inpaktuari eta segurtasunari loturiko alderdiak ere kontuan hartuz. Termodinamika kimiko aplikatua da lehen irakasgaia. Industria prozesuak ulertu, diseinatu eta hobetu ahal izateko funtsezkoa da konposatu puruen eta nahasketen propitateak ezagutzea. Portaera ez ideala duten sustantzia puruen termodinamika, nahaste ideal eta ez idealen termodinamika eta osagaien anitzeko sistemen faseen eta erreakzioen oreka aztertzen dira. Ondoren, unitate ezberdinen diseinua etorriko litzateke. Zinetika eta erreaktoren irakasgaian. Erreakzio homogeno eta heterogenoen zinetika aztertzen da eta ondoren erreaktore kimikoen diseinuan eta modelizazioan eta eragiketa baldintzen optimizazioan ere sakontzen da. Hirugarren irakasgaian, bereizketa prozesu aurreratuak xehetasunez aztertzen dira, hala nola likido-likido erauzketa, lixibiazioa, mintzen erabilera eta solidoekin egiten diren eragiketak. Prestakuntza honek ikuspegi teoriko praktikoa du, instalazio pilotuetan esperimentuak gauzatuz eta simulazioak eginez. Planta kimiko baten unitate garrantzitsuenak ezagutu ondoren, prozesu kimiko industrialak diseinatzeko eta optimizatzeko estrategiak lantzen dira laugarren irakasgai honetan. Honez gain, kostuen zenbatezpena nola egiten den aztertuko da. Guzti hau, egiteko industrian erabiltzen diren simulagailu komertzialak erabiliz. Gainera, prozesuen eragiketa eta kontrola irakasgaian, prozesu kimikoetan erabilitako instrumentazioa eta prozesu industrialen kontrol digitalaren oinarriak ere aztertzen dira. Eta azkenik, industria instalazio kimikoak eta prozesuen integratzeko irakasgaian, hainbat industria sektoreren azterketa globala egiten da. prozesuen diseinua, integrazio energetikoa eta ingurumeneko eta laneko segurtasuneko alderdiak kontuan hartuta.
Prestakuntza honetan bisitak egiten dira enpresetara, instalazio errealak ezagutzeko. Egia esan urteetan zehar espezialitate honek ikasle talde txikiak izan ditu, eta horrek abantaila handiak dakartza. Egoera horrek irakaskuntzaren jarraipen pertsonalizatuagoa ahalbidetzen du etengabeko ebaluazioaren dinamika aktiboagoen eta irakaslekiko elkarrekintza handiagoen bidez. Master amaierako lana egiteko aukera ezberdinak daude. Alde batetik, ingenieritza kimikoko eta ingurumenaren ingenieritza sailean egin daitezke. Honako ikerketa lerro hauetan adibidez. Hidrogenoaren teknologiekin erlazionaturiko lanak burutuz, biomasa eta hondakinen eraldatzearekin erlazionaturiko lanak burutuz, prozesu hidrometalurgikoen garapena edota azterketa teknoekonomikoak eta ingurumenekoak burutuz. Laborategiko lan esperimentalak izan daitezke, baina baita simulazio eta kalkulu bidez egineko lan teknikoak ere. Bigarren aukera, eskolako enpresageletan egindako lanak izan daitezke. Room for Steel, Repsol Fundazio gela edo uraren gelan adibidez. Bestalde, master amaierako lana nazioarteko mugikortasunaren edo enpresetako praktiken bidez egiteko aukera ere badago. Beti ere, sailetik aukera interesgarriak bilatzen lagunduko dizuegu. Irteera profesionalek hainbat sektore biltzen dituzte. Hala nola, ingenieritzak, industria kimiko eta energetikoak, birziklapena, ingurumena eta elikagaien industriak. Hemen ziur aski ezagunak egingo zaizkizuen eta etorkizunean lan egin dezakezuen enpresen adibideak erakusten dizkizuegu. Hau izan da kontatu nahi nizuena. Zalantzarik baduzue edo informazio gehiago nahi bani baduzue, Bilboko Ingenieritza Eskolako Ingenieritza Kimiko eta Ingurumen Ingenieritza sailera etor zaitezkete eta zuei laguntzeko prest egongo gara beti. Eskerrik asko zuen arretagatik eta ea espezialitatean elkar ikusteko aukera dugun.